teai kontatuak, nola inventatzea, asmatzailea alaiz. Bueno, zai, guain dizatik bada un asmatzaia, hemen patente eskaera inda dauket, horren, behaiek esango jaun hartze beno ez duen. Osa, patentatu da inbiara, guain dik ez dago patentauta. Ba, eneuken berez asmoi, baina bai jende izan Kontuz, jende asko kontuatuko gaur, bestela kopiatuta, askopitzatuko izu, eta por eso, bazparenteatuko naiz, eta oso zaietzan, orduan bai, eskaera inda dauket, eta horren ba. Eta nola azteaiz historia honekin, nola torri zaik hau burura? Bueno, ni soinu jolea naiz, hoi txikitati nere akie da, soinu jolea eta soinu irakaslea. Zorbalda mina, o... Idea aspalditin euken, bentaja desente euskelako, gehi igual hobeto esplieteko txeo, baina gehiago, eldu nion, atxe izan itzenen, ume txiki bat neukenen etxen, ba ezin nuen, bai zuzen malo iteuen, un erdien lo pasatzeu, orduan ezin nuen, nahi nunen jo, eta orduan hasi nintzen, inventau nola ingo nuken, da orduan hasi nintzen pixka serio hartzen bai. Vale. Eta orduan azken baten honen oinarri da, ordenaureateko idazteko teklado bat, orduan hori estenik inventatu hori. Eta orduan nik volumenare moiziakak, ez digu eskusoñoa bezala beti altu inbiarra. Hori, eta kaskokin, da aurikularrekin da. Aitatasuna gauza asko eman diziko, ezta? Hortako bali izan dio. Ona. Ba, hortia sinitzen. Vale, eta hasi, eta nola azteaiz, adibidez, nola bururatzen zaik, nondik ateak hori, hau dana diseinatu behar izan dek, edo? Ba, pixkana bai, aurrena esan bezala tekladu, ordenaureko tekladu kina zenitzen, orduan, behortan tekladu hartuta, botoiek eta zerretzeuken, orduan. Horiek ordenaureko tekladu bat transformatuta zengo benila. Bai, alaxea. Hau espazioa, hau enterra, Alaxea, orduan aurrena zenitzen, ordenaureko programa garatzen, baten tekladuko letrak izango liekenak, egon notan bihurtuko litukena, ez? Orduan guain dela pare bat urte, aurreneko alaba jaio zanen inda utzi nu, baina, pixkat hortan gatu zanen nion jarripen gehiago eman. Eta, urten hasinez pixka serio xo, sonakaiekin jotzetelako, eta, horreko ikusten nun bentaja izan jazkela, tonu ez kanbiatzeko, eta, ze askotan guten itzen, igual lau boston, soinu diferentekin. Jun behar izaten nun, da azkenen arra jotzen txistek atetze zizkien, hau meste soinu, urrena hogeikin etorriko zea, eta kamioi alkilatu beharko edo, eta hola izizkien, da, eta hau ja, zehuz serio imarrak bet, eta hola xasin itzen, hau horratzen ikustean irude impresora, eta horren diseinatu ditun baina botoiak. Osa, eukin ditu botoiaketan irude impresorakin? Etxen indako, diseinatu eta etxen indako. Oseaiz, hogi bidez? Elektronikan ingenieroa naiz, bai? Vale. Lanare hortik jo, guendiken ontatik bizitzik ez dauget, salgaire ez da guendik, eta... Ideaek horta iristia, hortatik bizitzia? Ez dut uste, ambizio ez dauget bintzat. Gaina lana guztokoa, horren, usteko asmo ez dauget. Horren, gehiago da, hobi bezala, rato libretan da, hola, aurre datatzeko. Ona, ze artista,